Egun on guztioi, eta mila esker gurekin izateagatik. Gaur, duela 16 urte, etako terroristek gure laguna Joseba erail zituztela ezberdin pentsatzeagatik eta askatasuna defendatzeagatik. Urte bete maiatzean gutxi gora bera eta bere disoluzioa iragarri zuen. Baina zuretzako Joseba berandu iritsi zen. Zaila esaten da gurekin eta zurekin komentatzea hau, baina horrela izan zen. Denontzako egun importantea, baina espero genuen, baina asko txikiagoa. Eta horregatik guri dagokigu zure ahotsa izatea. Ahots sendoa, ahots osena. Zentzugabekeriako urte asko izan ziren, urte gehiegi. Eta inongo zalantzarik gabe, etorkizunera begiratu behar dugu. Baina batzuk nahi dute azkarregi orain horria pasa. Eta horrexegatik guk hemen gaude. Horria barkatu pasako dugu, bai. Baina zer dioen irakurri pagero. Bestera batera egiteari uko egiten diot. Datozen belaunaldiek jakin behar dute Andoainen gertatu dana. Eta pertsonak erail zituela ezberdin pentsatzeagatik eta gure askatasuna defendatzeagatik. Eta izu horrek ez zuen inoiz, ez justifikaziorik, ez zentzurik izan. Bizikidetza lantzen jarrai dezagun, bai, baina memoria landuz, gertatutakoa gogoratuz.